Kaixo eta izan ongietorriak gure kanalera. Oraingo honetan GeoGebra klasikoa erabiliko dugu ekuazio sistemak askatzeko. Edo behintzat analitikoki askatu ondoren emaitza egokia den edo ondo dagoen berresteko edo frogatzeko erabiliko dugu. Eta GeoGebra ireki ondoren web orrialdean funtzio bat idatziko dugu, adibidez i berdin hiru izagi bat, funtzio lineala zuzen bada, puntu malda moduan edo esplizitoan hobesan da idatzita, ez? Esplizito moduan. Eta beste funtzio lineal bat i berdin bi izaken hiru, eta GeoGebraren aukerak erabiliz, adibidez hor jartzen duena intersekzion, ez? Lehenengo menuan ezkerreko lehenengo botoian, intersekzioa da, eta beste hitzetan ebaki puntua. Ebaki puntua bi funtzio hauen artean, baina ekuazio moduan idatzita, ekuazio sistema honen emaitza, ez? Soluzioa. Orduan, adibidez, hau da ebaki puntua bi funtzio linealen artean. Zer gertatzen da, funtzio lineal bat baldin badaukagu, eta gero beste funtzio bat idazten badugu, adibidez parabola bat, ez dena lineala, ez? I berdin isager, bi. Hor, kasu honetan bi ebaki puntu ikusten ditugu grafikan. Eta beraz honek esan nahi du, ekuazio sistema honek, ekuazio bezala hartuta, bi soluzio izango ditula. Ebaki puntu bat azpikoa, izango genuke, hori intersekzion jartzen duen aukeran, klikatuz, eta 3,3 10,9 hori da goiko ebaki puntua, eta bekoa minus 0,3 0,09. Beraz, horiek dira isa eta i bikoteak, ekuazio sistema bezala soluzioan agertuko litzaizkigukenak. Hemen, ebaki puntu kopurua gehienez bi izango da. Funtzio lineal bat, zuzen bat, eta parabolaten artean. Gerta daiteke soluziorik ez egotea, ez badute intersekziorik, ez badute bakitzen. Bat bakarra egotea, ukitzailea, zuzen ukitzailea baldin badakagu, parabolarekiko, edo kasu honetan bezala bi ebaki puntu egotea, bi funtzio hauen artean. Beraz, ekuazio moduan hartuta, bi soluzio. Orain arte, funtzio linealak, lehen mailako ekuazioak bi ez ezagunekin, beste hitzetan erabili ditugu, baina parabola bat, ez dena lineala, eta hemen idatziko dugu adibidez parabola bat, i berdin isager bi, funtzio parabolikoa. Eta gero adibidez zirkunferentzia bat idatz dezakegu. Zirkunferentzia era esplizitoan, bakarrik erdi zirkunferentzia bezala agertuko zaigu, bi erro bat sortzen zaigulako, baina implizitoki idazten badugu, isa berbi, gehi berbi, berdin erradio bat berbi, hemen bat berbi, izango litzatekena, baina i askatzen badugu, i solatzen badugu, bi erro bat kene isa berbi gelituko zaigu, eta ikusten denez grafika erdi zirkunferentzia bada. Berehala ikusten dugu, bi ebaki puntu daudela parabola eta erdi zirkunferentzia honen artean. Eta berriro menuan intersekzio aukera klikatuko dugu, eta funtzioaren gainean klikatuz agertuko zaizkigu bi puntu intersekzio bi puntu horiek, minus 0,79, 0,72 eta 0,79, 0,72. Hauek izango lirateke funtzio bezala hartu beharrean, ekuazio moduan hartzen baditugu, bi soluzioak, isa eta i bikote pare bat. Ez izango genituzke.
funtzio ez linealak izango lirateke bi kaso hauetan biak, bi funtzioak. Beraz, bigarren mailako ekuazioak bi ez ezagunekin. Eta orain, adibidez, parabola manten dezakegu eta idatziko genuke adibidez hiperbola bat. Hiperbolaren ekuazioa I ber bi ken isa ber bi berdin balio bat ber bi, konstante bat ber bi. Izan genuke adibidez lau ber bi, lau, bi ber bi izango litzateke lau. Eta hori ikusten da parabolaren grafika, eta kasu honetan berriro bi ebaki puntu edukiko ditugu. Intersekziora joan da eta intersekzio klikatuz, gero grafikan klikatuz bi ebaki puntu, 1,6, 2,56 eta minus 1,6, 2,56. Isa eta I bikoteak, ez? Egon zitezkeen ebaki puntu gehiago, parabola pixka bat berago egongo balitz, minus alde. Agian lau, ez? Lau maksimo. Eta gero, hiperbola hau mantenduz, eta beste funtzio bat idatzita, kasu honetan idatziko duguna da zirkunferentziaren ekuazioa, eta zirkunferentzia osoa agertuzko zaigu hemen implizitoki idatziko dugulako, ez? Isa ber bi gehi ber bi berdin 5 ber bi, erradioa ber bi, beraz 25. Eta hor baditugu lau ebaki puntu. Eta intersekziora joan da eta grafikaren gainean. Klikatzen badugu, hor agertuko dira lau ebaki puntuen isa eta I, koordenatuak, puntuak. Minus 0,24, 3,81, 3,24, minus 0,24, minus 0,24 eta 3,24, minus 0,24. Beraz, lau kuadrantetan egia esan puntu berdina, ez? Simetrikoa delako, kasu honetan, jatorriarekiko, bihardetzekiko baitare. Orduan, azkenean lau puntu, lauak puntu, askoz gehiago egon daitezke, infinitoak ere, infinito ebaki puntu, topa ditzakegu, funtzio batzutan. Baina kasu honetan lau izango genituzke eta hortxe ditugu koordenatuak. Hau analitikoki askatzen badugu eta gero emaitza egokia den jakin nahi badugu, GeoGebra oso lagungarria da ebazpena ondo egin dugun ala ez jakiteko. Orain idatziko duguna beste funtzio ez lineal bat izango da. Eta adibidez idatz dezakegu funtzio trigonometriko bat. Sinu isa esate baterako eta funtzio periodiko bada eta adibidez beste funtzio bat kosinu isa izan daiteke. Beraz hemen infinitu intersekzio izango genituzke, aurkituko ditugu, ez? Baina periodikotasun bat daukaten ez di funtzio hauek, ebaki puntuak ere erregularki periodo baten arabera agertuko dira. Eta hor, intersekziora joan da eta berriro grafikaren gainean klikatuz intersekzio puntuen koordenatuak lortuko genituzke. Eta, bere kopurua infinitoa da. Hor, ikusten dugu, ateratzen diren balioak benetan dira piren zatikiak, piren frakzioak, ez? Behintzat isa ardatzen.
minus 2,56 eta 0,79, 0,79 adibidez, pi zati lau, ez izango genuke, gutxi gora bera. Eta hori da periodikotasuna radianetan, agertzen, isladatzen delako. Atera ditzakegu infinito puntu, eta hori ikusten du ze periodikotasuna daukaten. Iren balioa beti berdina da, plus ala minus. Eta azalpen hauek gustoko badituzue, klika ezazue, gustatzen zait botoian, eta arpidetu zaitezte kanalotara. Mila esker.